Facebooken estatus asko nola pentsau behar dan azalduz enekin morala irakasle ginala iritzia eman beharren formadun zerbait intzazue kultura bat ez da ehuntzen kultura eta hitz egite. Niretzat onenak hitz jasota ironiaz beteak zer dute atzean frustrazio takea iritzia eman beharren formadun zerbait intzazue kultura bat ez da ehuntzen kultura eta hitz egite iritzia eman beharren formadun zerbait intzazue kultura bat ez da